Mikel eta Igor gara, bianai, eta oiategia dugu, hemen gaude, San Martin de Unzen, Nafarroako erdialdean, oio errulea dugu. Muneko markarekin saltzen ditugu, guk egiten dugu banaketa eta dena, tangabiltza 2013ko abendutik. Eta bueno, beti pentsatu dugu zerbait elkarrekin egitea eta hasi ginen oiotegiak eta begiratzen. Bueno, argi genuen hasieratik ekologikoan egin behar genuela. Ba, hasieratik ere ikusi genuen eraikitzeko orduan ere, ba sartu nahi duen gure era eta ikusi genuen aukera bat zegoela ere lastozko oiategi bat egiteko eta bueno, hasi ginen egin genuen ikastarotxo bat eta pixkanaka. Ezen bakarrik, ez da bakarrik egitea ekoizpen ekologikoa. Eta nola egiten, nola heltzen zara ekoizpen ekologiko hortara. Hori da, ez da bakarrik araudia bete, baizik eta haratago joan, eta lan malditza bere, mia gauza, energia berriztagarrirekin ere argi geneukan lan egin nahi genuela, bizkat, aruntzago joan, aldugun einen, aruntzago joan. Lan egiten dugu lokalean eta lan egiten dugu merkataritza txikiarekin, usten dugu, hemen diko 30 kilometrotara gutxi gora bera. Guk saltzen dugu guztiak, gu dakigun non usten dugun, ezagutzen gaituzte guztiak. Osa, harremana zuzena da. Hoia, lehenik eta behin ongizate bat eman behar zaio, eta hori hasieratik ja, eraikuntzarekin hasten da. Eta hori, ba, espazio handia eman behar zaie, errotazioan ibiltzen gara gu parkez parke, nolabait bermatzeko belarra badutela, itzala behar dute, hori zonaldeka hemen klima mediterranea dugunez, mediterranearra, ba, behar dute itzala, behar dute, ez da, ongizate bat da. Pentsatu behar duzu orokorki. Ezin zara bakarrik, bale, gu arrautxetaz bizigera, erruleak ditugu, baina egon behar dira zuhaitzak, zuhaitzak emate dutelako itxala, baina baita ere emate dute jana. Gero eta lore eta belar ezberdina gehiago dauzkagu, hori hartu genuenetik, erako urtean aterazen zekalea. Jendearen txat izan daitezke mala zerbaz eta esaten dena, baina guretzat hori azkenean anistazun hori aberastasuna da. Orduan burokrazia ez dago ginda zuretzat. Osa, nahi dute jendea azte ame nekazari munduan, baina ez duten nahi zu aztea, nahi dute aztea beste ideia batekin. Osa, agroekologikoan azten garenak oso zaila daukagu. Osa, eta ez dago, ez da, lehen gutxienez, ez egon ez da... Bai, ez egon, legedia zegoen moldatuta gure abetzalako ekoizpen batentzako. Eta gero hiru laguntzak eta baimenak lortzeko orduan, kriston borroka. Araudi aldatu dute, lehen esaten zuten, oiategi bat, 3.000 oiokoa izan behar zuela, asko jota, eta orain ari gira egiten, milaka eta milaka oiokoak ekologikoan. Ez, guretzako hau oiategi bat da. Osa, eta eraikin ezberdin batean, ja beste oiategi bat da. Hauek egiten dutena da, nabe luzeak, eta sare etxo bat jarri, eta 3.000. Gure abere sortutako hondakina guk hemen konpostatzen dugu eta gero ematen diogu lurrari. Azkenean lurra elikatzen dugu eta horrekin espero dugu ba, belarrak eta hobetzea. Eta hortan gabiltza eta horregatik ez dugu zentzu horretan kutsadurari sortzen zur azpiet, azpiko uretan, ez da lurrean. Edo gutxienez ez hain beste. Zerbait egingo dugu, baina bueno, ez hain beste.